Ondarea Loratuz Gozatu, Jornadas Europeas del Patrimonio 2022, Patrimonio Sostenible. Gure sustraiak, zure arbasoenak eta nireenak. Larogei jarduera baino gehiago, larogei sustatzaile baino gehiagorekin batera eta 33 udalerri. Gipuzkoan ondare jasangarriago bat sortzea eta ikusaraztea ahalbideratu dute. Nahi izan ezkero, sinetsiz eta elkarrekin lan eginez, badakigu etorkizun hobea imagina daitekela. El apoyo al patrimonio sostenible no termina aquí, sino que comienza aquí. Gracias. Eskerrik asko.